Lan ere argitaratu ditu. Zer da zientzia teoriko delakori? Egungo zientziaren filosofiarako sarrera eta engoengo azterketak soziolinguistikoa. Gehiago luzatu gabe, hitza emango diot. Gogoratu, hitzaldia bukatzean nahi beste galdera eginan izango dizkegula. Arratsalde on Patri eta ondo etorria. Eskerrik asko, Maitane, eskerrik asko zure... Eskerrik asko, eskerrak amatari nintzen, Maitaneri bere hitzengatik eta hain nabarmen eta argi utzi duelako zeinen zaharra nahi zen, zuekin konparatuta, ezta? Eta eskerrik asko benetan Leitzauda elkargoari hemen, Leitzauda elkargoaren urtez urteko Euskal Aste honetan, 16. jadanik, parte hartzeko aukera emateagatik eta benetan esaten dut. Gaurko gaia aukeratzen dizuet, eta pizkat imaginatuko duzue, nahiko astuna eta artixua dela. Orduan, nik saiatuko naiz, aldudan neurtean pixu hori kentzen, baina ez dizuet ez da bermatzen. Orduan, igual, imaginatzen dut, matematik alde ingo baldu, oraindik, seguru kredituak berde emango dizkitzuela. Beraz, aspertzen bali bazarete, ez esan abisatu ez dizuedanik. Gutxienez hori garbi gerade dira, ezta? Eta gaiari lotuz, lehenik eta behin pixka bat testu ingurua edo jarriko genuke. Emai duzu, bai. Non kokatzen dugu kontu hau, ezta? Zuzenean kontsumitzaileen kontua zitzeken hasi aurretik. Testu ingurua noski, hizkuntza aniztasunaren eta hizkuntza politikaren testu ingurua da. Eta hor esaten dudan bezala, gizarte demokratiko aukeratuen ezaugarrietako bat da, herritarrei eskubideak aitortzea, eta herri agintek eskubide horiek bermatzea. Eta hau, hizkuntza kontuetan ere aplikagarria da. Eta gainera, mundu modernoan, mundu aurreratuan, gero eta indar handia hartzen ari da baita ere, hizkuntza aniztasunaren kudeateka, gizarte demokratikoen osasuna neurtzeko termometro gisa. Beraz ez da hau gauza estraño bat edo kanpotik datorren zerbait, baizik eta gizarte aukeratuek oso berezkoa duten kontua. Eta gero eta pixu handiago hartzen ari dira beraz gizarte aukeratuetan hizkuntza eskubideak, hizkuntza eskubideen figura. Oraindik munduan zehar beste eskubide batzuk ez bezala gehiegi arautu gabe dagoena, baina gero eta onartuagoa eta gero eta arautuagoa dagoena. Eta gurera etorriz, orain dela gutxi, ezagutzera eman zen, gobernuak eman zuen, 5. inkesta soziolinguistikoa. Euskararen azken 25 urtetako erabilera, ezagutza, transmisio eta euskararen inguruko jarreren bilakaeraren berri ematen duen inkesta soziolinguistikoa. Eta horren argitan, dakiguna da, euskararen bilakaera urteotan hazkunde baten kronika dela, hazkunde jarraitu eta konstante baten kronika dela, euskararen ezagutzan etengabe egin dela gora eta bizi gainera Euskal Autonomia Erkidegoan, askozaz motelago Nafarroan eta atzeraka iparraldean. Baina Euskal Autonomia Erkidegoaren pisu demografikoa denez, euskararen lurralde guztien 80%, oro har, gertatzen da gainera, euskararen bilakaera hori hazkunde baten kronika izatea. Gaur, Euskal Autonomia Erkidegoan, orain 20 urte baino, 180.000 elebidun gehiago daude. Eta 220.000 erdaldun elebakar gutxia. Familiko transmisioari begiratzen badiogu, gaur egun, orain dela 15 urte ez bezala, bikotea elebiduna denean, familian, seme-alabei euskara transmititu egiten zaie. Aldiz, bikote horretatik kide bat ez baldin bada elebiduna, euskara ez baldin badaki, oraindik eren batek ez dio familian transmititzen. Hori eskolak konpontzen du familiako gabezia hori. Baina hortan ere beraldiko aurrerakarra eman da. Jateretan ez dago aldaketa hundirik. 12% da esaten duena euskara bultzatzearen kontra dagoela. Eta 60 piko dira guztiz alde daudela esaten dutena. Eta gero hortartean daude, esan ezagut epelak.
ez hotz eta ez bero, baina ez kontra. Eta erabilerari dagokionez, euskaren erabilerak ere gora egin du. Zergatik, ezagutza igo delako. Ez da igotzen ezagutzaren neurri berean, hori guztiz normala da. Ez dago munduan hizkuntzari ezagutza igotzen den neurri berean erabilera igotzen denik. Zer arduratu behar gaitu? Ezagutzaren erabileraren arteko tartea, normala dena, gero eta txikiagoa izan horrez, gero eta handiagoa izatea. Eta zer arduratu behar gaitu? Elebidunek, gaurko elebidunek, gaur euskaraz dakitenek, ez dutela oroak, orain dela 15 urte euskaraz dakitenek baino gehiago erabiltzen euskara. Hori bada arduratu behar gaituen zerbait. Eta hori zuen adineko jendearen kasuan, adibidez, 24 urtetik berakoetan, eta baita 35 urtetik berakoetan ere, kasu horietan, oraindikan nabarmenagoa da kontua. Baina, gauza ez dijo aukerrera, zeren eta gazteen artean, zuen adinekoen artean, lehen baino asko gehiago erabiltzen da euskara. Eta zuen adineko elebidunen artean ere, hori okerrera jondortez oberako bidean jarrita dago. Hau gertatzea esan dut normala dela. Zergatik? Zuetako askok ezagutzen duzuen fenomenoengatik. Bat, euskara erabiltzeko, hizkuntza bat erabiltzeko, nola zorionez, gutxinez, elebidunak eran euskaraz dakigunok, zorionez. Ez dugu euskaraz bakarrik eta beste hizkuntzarik dakienik nik behintzat ez nuke nahi, hobe, elebidunak izatea, 3 elekoak izatea edo 4koak izatea. Ezer gertatzen da? Ezagutu gabe ezin dela erabili, baina jakite hutsagatik ere ez da erabiltzen. Zeren eta nola, gutxienez elebidunak garen, eta askok eskolan ikasi duten, ez dute beren lehen hizkuntza, ez dute etxeko hizkuntza, ez dute ama hizkuntza, erraztasuna handiagoa daukate gaztelaniaz euskaraz gain. Orduan, faktore horrek eragin egiten du. Beste faktore bat eragiten duena, inguruan, ea zer nolako aukerak dauden euskara erabiltzeko. Begira, zerbitzu publikoetan asko ari da igotzen euskararen erabilera, baina familian bat ere ez. Zergatik, eskolan besteak beste, ez bakarrik, besteak beste, eskolan euskara ikasi duenak, baina gurasoek euskara ez baldin badakite, familian ez du erabiltzen. Anaiak artean erabiltzen dute, gurasoekin ez baldin badakite ez. Lagun artean, edo lan munduan, laneko lankideekin eta, zerbait igo da, baina zerbitzu publikoetan erabiltzen denarekin konparatuta oso gutxi igo da. Eta esango dut, eta hau zertara dator? Justu dator, adieraztera, oso importantea dela, beharrezkoa dela, erabilerak gora egingo baldin badu, eta hizkuntza baten osasuna erabileraren arabera neurtzen da, ez ezagutzaren arabera. Ezagutza da ezinbesteko baldintza hizkuntza bat erabili izateko, baina osasuna erabileraren arabera neurtzen da. Orduan, kontua da, erabiltzeko ez dela nahikoa ezagutzea, baizik eta gainera behar dira aukerak eguneroko bizitzan hori erabiltzeko. Aukerak nun? Ez bakarrik udaletxera joaten zarenean, edo kiroldegira joaten zarenean, baita ere, hiperretara joaten zarenean, baita ere, konsumoaren arloan, merkataritza arloan, euskara erabili behar denean. Orduan, horregatik behar dugu hizkuntza politika. Euskara erabiltzeko aukerak gizartean, gaztelania erabiltzeko dauden aukerekin konparatuta askozaz aukera gutxiago ditugu, eta urtetan hala izango ditugu, seguru baiet, baina aukera horiek sortu egin behar dira. Ez inori euskararen erabilera inposatzeko, ez, baizik eta euskara erabiltzeko gai denak eta euskara erabili nahi duenak erabili ahal izan dezan, benetan, inolako kalbari hori edo inolako gogotxarrik inori eragin gabe. Hori sortarazteko behar da hizkuntza politika. Hizkuntza politika da, azken batean, beste dozein politika publiko bezalaxe. Zertarako, gizarte demokratiko batean? Gizartean dauden desberdintasunak, desigualdadeak, hizkuntza kontuan, gure kasuan, gainditzeko, eta desberdintasuna, desigualdadea dagoen tokian, gero eta berdintasun edo igualdade handiagoa egon den. Horrekatik behar da politika publikoa.
beste arlo batzutan behar izaten den bezala. Aukera berdintasuna sortzeko. Hizkuntza kontuak esaten ditugunean beti ofizialtasuna da etortzen zaigun gauzetariko bat. Eta ofizialtasuna, hizkuntza bat ofiziala izatea, behar beharrezkoa da, marko legal egoki bat edukitzea, behar beharrezkoa da, benetan hizkuntza hori izango baldin bada, nora nahikoa, klasikoek esaten zuten bezala, litzatik esaten zuen bezala. Ez da izan bakarrik etxeko hizkuntza bat, bezik eta edozein arlotan ibiltzeko. Ofizialtasunak esan nahi du, hizkuntza bat ofiziala dela, aginte publikoen erabilerarako, aginte publikoen arteko erabilerarako, aginte publikoen eta herritarren arteko erabilerarako, eta hezkuntza sistemarako. Baina gure bizitza, gure eguneroko gizarte bizitza hori baino askoz gehiago da. Zer gertatzen da esparru pribatuan? Eremu pribatuan ere, eremu pribatuak gero eta pisu handiagoa dauka, gutariko bakoitzarengan, aisi handia dela, kultur kontsumoak direla, merkataritza arloko kontsumoak direla, eta bat, horietan ere, hizkuntza politika behar da. Muga batzukin. Zeren eta ezin da arautu esparru pribatua, gutariko bakoitzaren askatasun individuala kontuan eduki gabe, eta askatasun individuala errespetatu gabe. Baina hemen trampa bat ere egon daiteke. Batek esan dezake askatasun individuala errespetatu behar denez, ez dago hizkuntza politikaren beharrik, edo ez da zilegi hizkuntza politika bat egitea esparru pribatuan, ez kontu. Zeren eta baita ere askatasun individuala da norberak nahi duen hizkuntza ofiziala erabiltzeko eskubidea, ez da? Hori ere askatasun individuala da. Orduan, askatasun individual hori norberak nahi duen hizkuntza ofiziala erabiltzeko eskubide eta askatasun hori ejertzituko baldin bada, hori retorika hausa izango ez baldin bada, esparru pribatuan ere norbaitek bermatu egin beharko du hori gauzatu ahal izatea, eskubide hori edo askatasun hori gauzatu ahal izatea. Beraz, esparru pribatuan ere behar da hizkuntza politika, baina kontuan edukiz, enpresei begiratzen baldin badiegu, beste gauza batzuk ere, enpresen bideragarritasuna. Hau da, egin ahal dena planteatu behar da, egin daitekeena planteatu behar da, kondizio batekin eta da, etengabe, aurrerantz joateko, ze bidetan, aukera berdintasuna gero eta handiagoa izan dadin hizkuntza kontuetan ere. Eta gauza bat, kontuan eduki bat dena, eta da, herritarren gogoa da, gobernuak berak 2010ko abenduan publiko egin zuen hizkuntza erabilerei buruzko ikerketan azaltzen den bezala, herritarren 81%ek esaten du, Jaurlaritzak publiko egindako azterketaren arabera, esparru pribatuan ere, kontsumitzaileen esparruan ere, herritarrei bermatu behar zaiela nahi duten hizkuntza erabiltzeko eskubidea. Hau da, herri honek nahi du, gure gizarteak nahi du, gure gizartea, gero eta elebidunagoa izatea. Gero eta aukera berdintasun handiagoa egotea. Eta herritarrek gogo hori, borondate hori eukitzeak, ematen dio legitimitatea, hain zuzen ere, aukera berdintasunen aldeko hizkuntza politika aktibo bati, positibo bati, edo diskriminazio positiboa deitzen dan hori. Kontsumitzaileen kontura jota, nun dauzkagu lege oinarriak, honetarako. Begira, lehenengoa autonomia estatutua. Autonomia estatutuak printzipio bat ezartzen du, eta da, honako hau. Herritar guztiek dutela, bi hizkuntza ofizialak, euskara eta gaztelania, ezagutzeko eta erabiltzeko eskubidea. Biak erabiltzeko eskubidea. Euskararen legea dator, printzipio hori garatzera. Eta euskararen legeak zer egiten du? Herritarrei aitortzen dizkie hizkuntza eskubide batzuk, eta herritarrei hizkuntza eskubideak aitortzen dizkienez, herri agintei, botere publikoei, ezartzen dizkie obligazio batzuk, herritarrei aitortako hizkuntza eskubide benetan praktikara eramateko modukoak izan daitezen. Obligazio batzuk. Eta horrekin batera beste gauza bat ezartzen du euskararen legeak. Eta da, gizarte bizitzan, eta esaten du, iharduera merkantiletan, kultur ihardueretan, iharduera sindikaletan, politikoetan, era guztietako gizarte bizitzako ihardueretan, euskararen erabilera normalizatzeko sustapen politikak eraman behar dituztela aurrera herri aginte. Orduan, hori gizarte bizitzara etorrita, eta mundu merkantilera jota, gatoz kontsumitzaileen gunera. Eta hor, 2003an,
kontsumitzaileen estatutuaren legea onartu zuen Eusko Legebiltzarrak. Eta han, hizkuntz eskubide jakin batzuk aitortu zitzaizkigun kontsumitzaileei eta zerbitzuetaz baliatzen garaitu. Espainiako konstituzioak berak, bere artikulu batean, 51. zehazki, esaten du, herri agintek neurriak hartuko dituztela, kontsumitzaileen eskubideak, ez du esaten ze eskubide, baizik informazio eskubidea, era horretako eskubide generiko batzuk, benetan praktikara eraman daitezen. Eremu urriko hizkuntzen Europako ituna, hori zer da, euro ituna edo eremu urriko hizkuntzen karta deitzen dana, ez da? Hori, 1982an sinatu zuten Europako Kontseiluan dauden Europako estatu guztiek. Eta gero, sinatzeaz gain, estatu bakoitzak berretsi egin behar du formalki, bere lurraldean, bere herrialdean hori lege izan da. Espainiak hori berretsi zuen 2001an. Beraz, hori Espainian da lege bat. Lege indarra dauka. Frantziak esate baterako ez zuen berretsi, eta Frantzian ez da aplikatzen. Baina hau Espainian aplikatzen den zerbait da. Eta karta horrek zehazki aipatzen du kontsumitzaileen arloan herritarrei kontsumitzaileei eman behar zaien informazio ematerakoan eremu urriko hizkuntza horiek, gure kasuan euskara izango litzateke hori Espainia mailan, erabili egin behar direla eta hori erabiltzeko neurriak hartu behar dituztela herri agintek. Kontsumitzaileen legea 2003an geneukana garatzeko, horren aplikazioa konkretatzeko, onartu genuen 2008an dekretua. Nik hemendik aurrera esango dut dekretua. Eta dekretua esaten duanen horixe da. Kontsumitzaileen hizkuntz eskubidei buruzko dekretua. Eta orain, 2012an, orain dela 2 hilabete, urtarrilean, aldatu eginda, aldaketak izan dira, lege horretan. Hemen, kontsumitzaileen hizkuntz eskubideen legean aldaketak egon dira. Nik orain azalduko dizuet, zertan daukagun, hemen daukagun araudia dekretu horren eskutik, eta zer dan, oraintxe, egindan legearen aldaketa. Ze gauza aldatu diren. Zein dira dekretuaren helburu orokorrak, eta abiapuntzuzko printzipioa, dekretuaren. Kontsumitzaileak duen informazioa jasotzeko eskubidea hizkuntza ofizialetan baliatzea, kontsumitzaileari esaten zaio, zuk daukazun informazioa jasotzeko eskubidea, euskeraz eta gaztelaniaz jasotzea bermatuko dizu. Euskeraren erabilera areagotzea, lehen esatu da arrazoiagatik, herritarrei aitortutako hizkuntza eskubideak errespetatzea, eta printzipio baten arabera funtzionatzea. Printzipioa da, ez inposatu, ez eragotzi. Alegia, ez inposatu euskeraren erabilera, baina ez eragotzi euskeraren erabilera. Zeren eta inposizioa hitz egiten lanean, beti, badirudi, inposatzen dena edo inposatzeko arriskuan dagoena euskara dela. Baina ez gara konturatzen, iruditzen zaigu, dirudinez, fenomeno natural bat edo jainkotiar bat dela, gauzak gaztelaniaz funtzionatzea. Eta ez dago hemen fenomeno meteorologiko naturalik gauzak gaztelaniaz funtzionatzeko eta ez beste hizkuntza batean. Baizik eta daude arrazoi mila, gauden egoeran egoteko, hau ezin da konponduko izetik gaudera, inondik inora, baina joan gara konpontzen, etengabe konpontzen. Konpontzen, berriro dio zertako, euskara inposatzeko eta gaztelania baztertzeko, ez da gutxiagorik ere. Nik ez daukat gaztelania baztertzeko, gaztelania hemengo hizkuntza da baita ere. Eta gaztelania hemengo herritar askoren lehen hizkuntza da. Euskara baino gehiagorena da lehen hizkuntza. Nola baztertuko dugu ba? Zer gizarte osatuko genuke horrelako planteamentu batzuekin. Inondik inora ez? Baina euskara ere ezin da baztertu. Ezin da euki planteamentu bat gaztelania eta euskara berdinkidetzat onartuko ez dituena. Ze hortugan, ez litzateke egia izango herritarrari aitortzen zaion nahi duen hizkuntza erabiltzeko eskubidea eta askatasun indibiduala betetzen diretik. Ez kontua da. Ez inposatu eta ez eragotzi. Zeren eta hizkuntza bat erabiltzea eragozten danean, zer gertatzen da?
hizkuntza indartsoa inposatu egiten duena. Ez baldin badago aukerarik, hala nahi duenak euskara erabiltzeko leku jakin batean, zer egiten zaioari? Gaztelaniaren erabilera inposatu. Eta hori, euskararen erabilera inposatzea bezain txarra da, edo euskararen erabilera inposatzea, gaztelaniaren erabilera inposatzea bezain txarra izango da. Hori da printzipioa beraz. Bai. Diferentzi bat, eremu publikoan eta eremu pribatuan. Eta hau, diferentzi hau oso, benetan esaten dizuet, oso importantea da. Begira, eremu publikoan, alegia, zu udaletxe batera zoaz, diputazioa, gobernura, administrazioa, zerbitzu publikoetara, legeak aitortzen digu gutarik edozeini, guk, hau da, herritarrok nahi dugun hizkuntzan, atenditu behar gaituzela zerbitzu publiko horietan. Guk esaten badugu baizu, nik nahi duzuk ni euskaraz atenditzea. Guk eskubidea daukagu, besteak, zerbitzu publikoak horrela atenditu baitan. Edo esaten dugu, pues yo quiero que me atiendas en castellano. Pues tengo el derecho a que se me atienda en castellano. Zerbitzu publikoetan. Eremu pribatuan, kontsumitzaileen kontu honetan. Ez da horrela. Hemen prestasun printzipioa deitzen zaion hau da, printzipio juridiko bat da, disponibilidade printzipioa deitzen zaion printzipio bat da. Eta hori da, zu atenditu behar zaituztela, nahiz eta zuk euskara erabili edo gaztelania erabili, baina ez nahi eta nahi ez zuk erabiltzen duzun hizkuntzan. Baizik eta besteak, hau da, enpresakoak, enpresa pribatukoak, zuri erantzun diezazuke berak nahi duen hizkuntza ofizialean. Hau da, gerta daiteke, eta gertatu egiten da, imaginatu, ejemplo bat jarriko dizuet. Zuek deitzen duzue telefonikara, esan ez. Bai, telefonikara, emaidazu, Jose Antonio Rodríguez Gabikago Beaskoaren telefonua Durangon. Besteak, zer ez dauka egiterik. ¿Me puede decir usted en castellano, por favor? No lo entiendo. Ez. Bestea behartuta dago, zuk hori esan diotzunean, esatera, esatera, zu atenditzera. Baina ez dago behartuta esatera, begira, Jose Antonio Rodríguez Gabikago Beaskoaren telefonua da, bederatzi lau, zazpi hiru, ez. Erantzun dezake nahi baldin badu, ¿tiene usted algo para apuntar? Apunte, por favor. Es el 94, tal, erantzun dezake gaztelania. Zerbitzu publiko batean ez. Zerbitzu publiko batean zuri. Gainera, zuk euskara erabiltzen baduzu, euskaraz erantzun beharko dizu. Alegia, inori ez eragotzi nahi duen hizkuntza erabiltzera. Hori da, dagoen printzipio juridikoa kontu honetan. Nun dago dekretuaren abiapuntua? Lehen esan dudan legean. Eta legeak esaten du, bi gauza horiek esaten ditu. A. Ondasun eta zerbitzuei buruzko informazioa euskeraz nahiz gaztelaniaz jasotzeko eskubidea daukagula. Eskubidea. Horra aipatzen duen 14. artikulu hori da esaten duena informazioa kontsumoko produktuei buruzko informazioa dela, nola erabili behar diren esaten den informazioa dela, eta erabiltzeak ze kalte edo ze honek ditzaken ematen, hau da, oinarrizko informazioa da, 14. artikulu horrek esaten duen. Eta hori, euskeraz nahiz gaztelaniaz jasotzeko eskubidea aitortzen zaigu. Eta bigarrena, oaintxe esan dudana, enpresa edo establezimentuekin dituzten harremanetan, ofiziala diren bi hizkuntzatik edozein erabiltzeko eskubidea. Eta erabiltzen duela, zerbitzu egokia jasotzeko eskubidea. Osea, zer eragozten da? Por favor, dígame en castellano que no lo entiendo. Hori da eragozten da. Informazio ahozkoan. Zein dira, hori da legeak esaten duena. Eta gero dator dekretua. Lege horrek esaten duena, ia zehazteko eta kinkatzeko. Kasu konkretuetara jota. Zein dira dekretuaren, oain dekretuan daude, oinarri nagusiak edo zutabe nagusiak. Bi. Lehenengoa, hizkuntza eskubideak bermatzeko helburuarekin, hizkuntza betebeharrak finkatzen dira. Baina prestasun printzipioaren arabera. Alegia, eskubidea aitortu zaigun legean informazio euskeraz nahiz gaztelaniaz jasotzeko, eskubide hori izan ez dedin kuentitiz, obligazio batzuk jarri behar dira hori bermatzeko. Hori da, zutabe bat. Beste zutabea zein da? Sustapena. Eta sustapenerako dago tresna bat haude ikusita dekretuan. Naiz eta gobernuak
3 urte eta pikoan ez duen garatu. Eta da, hizkuntza konpromisoaren zigildua esaten dena. Serio de compromiso lingüístico, izango ditzateke. Konpromisoa norekin, kontsumitzailearekin. Eta hori zer da, hori borondatezkoa da. Zein da diferentzia obligazioetatik borondatezkoa da nortako? Bueno, da, hizkuntza konpromisoaren zigildua jasotzeko baldintzak betetzen dituen enpresak bermatzen du ez bakarrik kontsumitzaileak nahi duen hizkuntza erabiliko duela, ze hori obligazioa da. Baizik eta bermatzen du gainera kontsumitzailea atendituko duela kontsumitzailearen hizkuntza. Hau da, esparru publikoan dagoen obligazio hori, nolabait esateko, asumitzen du enpresario batek, establezimentu komertzial batek. Hau da, aurrera doa euskararen erabileran. Orduan, halako aitormen bat egiten zaio horrekin. Beraz, eskubideak batetik eta sustapena bestetik. Hori dira bi zutabe nagusiak. Ezaugarri nagusiak. Progresibotasun printzipioaren ondorioz. Eta hori jarri dut letra larrietan, maiuskuletan. Zergatik, lehen legean ikusi dugunean eskubideak aitortzen zaizkigula informazioa kontsumitzaileek euskaraz, nahiz gaztelanez jasotzeko, baita ere esaten zuen, azprintzait hori azpimarratzean, esaten zuen, progresibotasun baldintzetan. Alegia. Norbaitek uste baldin badu, hizkuntz egoera bat, gizarte batean, aldatu daitekela, 2 lege, 3 dekretu eta 4 agindu atera, eta goizetik gauera, edo ez daki zer esaten ari den, edo gezurretan ari da. Hori ez da posible. Oda, hizkuntz aldaketak gizarte batean, urteetako eta belaunalditako kontuak dira. Hau da, ezerezetik dena izatera ezin da gauzaki pasatu. Progresiboki joan behar da. Progresiboki zeren arabera? Bi printzipioren arabera. Zer den beretan egin ahal litekena, eta zer den herritarrek beren borondate edo gogoz, baita ere, naiz eta alegina eginez eta deserosotasun batzuk asumituz, onartzeko prest daudena. Bi horiekin uztartu behar da. Bestela porrot egiten da, edo zein hizkuntza politikan. Hau da, tensio bat mantendu, auzerantzeko pausoak emateko, baina denbora berean lortu litekena frustrazioari ateak izteko izan da dira. Progresibotasun printzipioaren ondorioz, dekretuak dauzkan ezaugarriak honako hauek dira. Aplikazio eremu mugatua. Begira, legeak, nola oso orokorra den, lehen aipatu dudan legeak, aukera ematen du, merkataritza munduan, enpresa munduan, oroak, progresiboki egin dadila, baina ez du esaten, progresiboki egitea zertan. Ez du esaten guztietan egin diteken, batzutan, zenbat denboran, ez esaten du progresiboki, baina irikita uzten du kanpo guztia. Guk dekretuan zer egin genuen? Kanpo hori progresibotasunaren arabera murriztu. Eta alde batera utzi genuen, alde batera, argi eta garbi, obligazioetatik, merkataritza txikia eta mikroenpresa guztiak. Osea, etxepeko okindegiak edo etxepeko tabernak ez dauka inolako obligaziorik dekretuaren arabera. Zergatik, enpresa handiek betetzen dituzte baldintzak nola hasiko bera etxe ondoko ultramarinetako dendarekin ez dakiz egin. Suposatzen du zehazki esan da, dekretu horren aplikazio eremuak, suposatzen du merkataritzako merkatu kuota guztiaren 125%. Merkatu kuota guztiaren 125% obligazio lingüistiko egitatik kanpora geratzen da. Hau, importante da gauza hauek kontuan edukitzea, zeren eta askotan ematen du, era honetako neurriak aplikatu direla, ez dakizeko dako inposizio egiteko mundu guztiari eta hemen goizetik gauera mundu guztiak, ez. Hain zoratuta ez dago inor. Gauzak bere ritmo batean eraman behar dira. Ze enpresa eta establezimentu dira beraz dekretuak akapatzen ditunak? Bueno, dira, zerbitzu unibertsalak eskaintzen dituztenak. Zerbitzu unibertsalak legeak erabakitzen du zein diren. Ez hizkuntzako legeak, oro bat baizik, merkataritzako legeak. Zein dira horiek? Telekomunikazio operadoreak. Dira, trenbide, errepide edo aire bidezko garraioetako enpresak, argindarra, gaz naturala komertzializatzen duten enpresak. Horiek dira obligazioa dituztenak. Oro bat. Eta gero, badira,
ez enpresak, baizik eta establezimentu publikoak jendearekin zuzeneko harremana daukatenak. Horiek zein dira? Horiek dira, potentzial ekonomiko handia dutenak. Pentsa zein, gutxinez 250 langile, eduki behar dituzte, eta urtean 50 milioi euroko fakturazioa. Alegia, fakturazio txikia daukanari obligazioak jartzeako jarti zaizkiogun aldunen ekonomiko handiagoa daukanari. Ze enpresa mota, lehen esan duena, ez etxepeko findegia edo taberna, baizik eta merkataritza zentro kolektiboak. Naiz eta merkataritza zentro kolektibo handi horietan, egon, komertzio txikiagoak, baina oroak, zentro komertzial handi horiek sartzen dira. Errealitate soziolinguistikoaren arabera ere obligazioak modu diferentean hartzen dira. Esate baterako, 400 metro baino gehiagoko jendearekin harreman zuzenerako, espazioak, azalerak dauzkatzen establezimentuak, baina bakarrik baldin badira hiriburuetakoak, edo elebidunen porzentajea 123 baino gehiago duten herrietan kokatutakoak baldin badira. Zergatik? Hiriburuetan elebidun asko konzentratzen da, probintzitik ere, hiriburuetako komertzio handietara jendea joaten da, eta 123 elebidun gutxinez baldin badaude, suposatzen da, euskaren erabilera sustatzeko eta bermatzeko baldintza hobeak daudela han Arabako Errioxan baino, edo enkarterrietan baino, ejemplo bat jartzen. Eta azkenik, bezeroarekin zuzeneko arreta edo duten establezimentuetan, baldin eta plantillan, ez modu temporalean beti plantillan, harreman zuzen horretarako 15 langile baino gehiago baldin badituzte. Eta zein dira hizkuntza obligazioak edo hizkuntza betebeharrak dekretuak jartzen dituenak enpresa eta establezimentu horientzako. Badira, idatzizkoak batetik eta ahozkoak bestetik. Idatzizkoak zer dira? Hizkuntz paisaian, karteletan, errotulazioan, iragarkietan, imprimakietan, fakturetan, berak egiten baldin baditu katalogo edo publizitateetan, operazioen estratuetan, entidade finanzieroetan, horietan, euskeraz eta gaztelaniaz ematea informazio idatzia. Ahozkoan, bereizi egiten da. Hartzailei orokorrean ematen zaien ahozko informazioa, zer da hori? Imaginatu, aeroporto batean, trenbideen estazio batean, megafonia bidez, edo zentro komertzial handi batean, megafonia bidez ematen den informazioa. Hori da bat, eta bi, zuzenean, harreman zuzenean, bentanilera joan da, edo denelakoan joan da, ja, lehen esan dudan prestasun printzipioa. Kontsumitzaileak nahi duen hizkuntza erabili dezala, eta bermatu dezala enpresak, atetitua izango dela, erabiltzen duen hizkuntza erabiltzen duela. Ez zailo da esango, por favor, en castellano. Progresibotasunaren beste aplikazio bat. Hizkuntz obligazio horiek, hizkuntz betebehar horiek aplikatzeko, enpresa publikoen kasuan urtebete eta 2 urteko epea jartzen du dekretuak, eta enpresa pribatuen kasuan 2 urtetik 4 urte bitarteko epea. Hau da, pixkanaka neurriak hartzen joateko aukera. Ze ibilbide egin du dekretu honek? Lankidetzaren fruitua izan zen. Zer esan edo lankidetzaren fruitua? Sektore afektatuekin, komertzio ganbarekin, zentro komertzial handiekin, Corte Inglés dela, eta bar, ostalaritzako elkarteekin, enpresa handiekin, Confebasken euren ordezkariekin hartu eta ordu asko eta asko sartu ondoren, adostutako dekretu bat izan zen hori. Eta gainera, audientzi publikora jarrita egon zenez, 37 elkartek aukera izan zuten alegazioak aurkezteko, eta asko alegazioak aurkeztu zituzten. Eta alegazio horietako asko onartuak izan ziren. Eta onartu ez zirenak arrazoik egin zen idatziz zergatik ez ziren onartu. Konklusioa, dekretua atera zen, eta ez zuen izan,
partidu politiko batzuen oposizioa izan ezik, sektore afektatu bat bakarrak ere ez zuen kontrako posiziorik azaldu publikoki, dekretu hori publiko egitzanean. Aldez aurretik, bi urtetan adostasun prozesu luze bat eramantzala. Legebiltzarrean eman zen eztabaida. Hor, Partidu Sozialista eta Partidu Popularrak proposatu zuten dekretu hori momentu hortan bertan behera ustea. Hori etzen aukera atera parlamentuan, eta dekretuak aukera jarraitu zuen. Eta gauza badago azpimarratzea merezi duela nik uste dut. Momentu horretan ere azpimarratu zena, eta parlamentuak berak, dekretua bertan behera botatzeari ezetza eman zionean, azpimarratu zuena, eta da, enpresa eta establezimentu afektatuen jarrera. Jarrera positiboa izan dalako, inkluso dekretuaren aurretik kasu askotan. Enpresa handi ugari daude, hemen, Eroski dela, Microsoft bera dela, Euskaltel dela, Telefonika bera dela, Vodafone dela, euskara planak dituztenak urtetan zehar. Korte inglesek dituen bezala, bere langileentzako euskara klaseak antolatzeko eta antolatuta programak eta bar eta bar. Zergatik? Enpresa handi askok ikusten dutelako euskara eta gaztelaniaren erabilera, eta beraz euskararen erabilera bultzatzea ikusten dutelako ez mehatxu bat bezala, baizik eta aukera egoki bat bezala, beren enpresak lehiakorragoak, berritzaileagoak, dinamikoagoak izan daitezen, gero eta elebidunagoa den gizarte batean. Gero eta euskal hiztun gehiago dituen gizarte batean, 35 urtetik beherakoen artean dagoenekoz gehiengoa danean euskara hitz egiten dakiena, enpresa horiek eurak ere gero eta elebidunago izatea ikusten dute aukera bat bezala eurak hobeto kokatu daitezen merkatuan. Eta bi, eta gainera balio batzu dituzte, balore batzuk. Elebiduna izan nahi duen, eta gero eta elebidunagoa izan nahi duen gizarte batean, enpresek ere, beren ekarpena egin dezakete, bizikidetza linguistikoaren alde, eta kohesio sozialaren alde, hizkuntza kontuetan, berdinkidetasaren alde lan eginez. Eta atera genuen, diru laguntza deialdi bat, hain zuzen ere, enpresei eta establezimentuei, dekretua dagokienei, dekretura egokitzen joateko laguntza moduan. 600.000 euroko diru laguntza deialdi bat atera genuen. 2010an, dekretua, gobernu aldaketa eman zen 2009an, 2010an, dekretua ez bakarrik santzioen sistema, baizik dekretua bere osotasunean urtebeterako indarrik gabe utzi zuen Jaurlaritzak. Azpimarratzen dut, ez bakarrik santzio sistema baizik, dekretua bere osotasunean. Eta diru laguntzak murriztu egin ziren eta batzuk ezabatu. Badago diru laguntza deialdi bat gobernuan, aurreko legealdian martxan jarri zena, lanitz deitzen dena. Eta da, hain zuzen arlo sozioekonomikoan, enpresei beren euskara planak eta egin ditzaten, diru laguntzak ematen dietena. 2010ko aurrekontuan hori 119 jaitsi zen, eta lehen esan dudan diru laguntza deialdi espezifikoa, justu dekretu honetara egokitzeko enpresei diru laguntzak ematen ziena, industriako departamentuaren eta hizkuntza politikaren artean biak elkar hartuta gobernuan jarri genuen diru laguntza deialdia, 2010an gobernu berriaren lehenengo aurrekontuarekin erori egin zen eta desagertu egin zen. Eta 2011an berriro ere indarrean sartu zen dekretua, urtebeteko moratorioaren ondoren. Eta orain 2012an eman da lege aldaketa. Dekretua oraindik ez aldatu, legea aldatu. Legean ze aldaketa egin dira. Hor aipatzen diren lau horiek. Bat, hizkuntza obligazioak edo betebeharrak dagozkien establezimentu publikoak zein diren aldatu eginda legearen eskutik. Bi, aldaketak daude euskararen erabilera bultzatu behar den, edo euskara eta gaztelaniaren erabilera bultzatu behar den, detaile bat da, baina oso esanguratsua hor nartean. Hiru, jatorri deitura, edo kalitate izendapena, labelak eta jatorri deiturak, artoekin eta denominazion de origen, gaztak eta gauz horiekin, horiek duten euskal ondasun edo produktuetan, euskaren erabilera
bermatu egiten zen lehen, orain sustatu, bultzatu, ez bermatu. Eta azkenik, santzioetan edo arau ustetan eman da aldaketa. Hemen jarri dizkitzuet, justu aldaketak, zer zan legeak esaten zuena, eta zer da orain aldaketarekin esaten duena. 3 adibide emango dizkitzuet. 2003ko legean, aipatzen dira, lehen esan dudan, interes orokorreko edo zerbitzu unibertsalak ematen dituzten enpresa horiek, garraiotakoak, argindarrarenak, gas naturalarenak eta horiek, eta administrazioak diruz laguntzen dituen erakundeak. Guztiak, izan ditezke, dekretu horren bere baitan hartu ditzakenak. Orain aldaketarekin esaten dute, ez diruz laguntzen dituen guztiak ez. Baizik eta bakarrik, euskara plana egiteko diru laguntza ematen diegun haiek izango dituzte hizkuntza obligazioak. Nik esaten dut, hombre, faltaza, no? Euskara plana egiteko diru laguntza eman, eta gainera eskatu behar ezpadiozu plana bera betetzea, hori obiedade bat da. Lehen dagoen printzipioa da, imaginatu, Euskal Herriko itzulia, ejemplo hona da, Euskal Herriko itzulia egiteko administrazioak, gobernuak edo diputazioak edo udalak edo dena delakoek diru laguntza ematen baldin badiote Euskal Herriko itzuliaren antolatzailei, edo Buelta Espaini ona etortzen danean, Buelta Espainiaren antolatzailei, berdin zait, diru laguntza ematen baldin badiote hori egiteko, obligazio bezala jartzen zaie, jarriko ditzaieken lehengo legearekin esatea izu. Nik diru ematen dizut zuk aktibidade egiteko, baina aktibidade horretan, bermatu behar duzu, 2 hizkuntzak erabiliko dituzula, euskara eta gaztelania. Hori kendu egiten da honekin. Bakarrik emango ditzaioke, Euskal Herriko itzuliak euskara plan bat egingo badu bera. Detailea, hau detaile bada. 41 artikuluan. Lehen esaten zen, euskara erabildari sustatuko du gobernuak. Euskara erabilda sustatuko du gobernuak. Oain esaten da, euskara eta gaztelania erabiltzea sustatuko du. Gaztelania erabiltzearen kontra ez da jerez. Lehen esan dut nahiko garbi. Hoixe falta. Ni ez nau bat ere modesatzen da gaztelania, nik gaztelania erabiltzen dut ere eguneroko bizitzan. Bizitza afektiboan ere, no da modesatuko nahu da gaztelania erabiltzeak. Baina, kontxo, errealitatea uste dut zerbait ezagutzen dudala, eta hemen gauden guztiok uste dut bat etorriko garela pentsatzean gaztelaniak ez daukala sustapen beharrik, ez daukala laguntza beharrik. Bere osasuntzoa da. Horran, zergatik eduki komplejoa, euskara erabiltzea bultzatu behar baldin dugu ez gaztelaniak bai. Gaztelaniak ez dauka erabilitarrik. Barkatu, sustapen beharrik. Bestea, jatorri deitura edo kalitate izendapenekoetan, lehen esan dudana. Lehen legeak esaten zuen, etiketetan, hemengoak diren produktuetan, hemengoetan guk bermatzen ez baldin badugu, euskaraz jarriko dela, zein demontrek bermatuko du hori. Eta hau ez da inongo astakeria, ideia bat egin dezazuen. Espainian, legeek behartu egiten dute kontsumoko produktorik gehienak, prospektoak direla, katalogoak direla, gauzoi direla, gaztelania zegotera. Behartu egiten dute. Baina ez da gauza arraro bat Espainian hori behartzea. Ez da kritika bat egiten duela. Europako batzordeak, hau da, legislazio komunitarioan jarrita dago, estatu bakoitzeko hizkuntzetan, behartuta daudela Europa osoan, bertako hizkuntzetan, estatu hizkuntzetan, kontsumoko produktetan, bertako hizkuntza horiek erabiltzera. Horren, nik esaten dut, Euskal Autonomia Erkidegoan euskara baldin bada ofiziala gaztelania bezala, hori regulatzea tokatzen zaien herriagintzek regulatu beharko dute, kasu horietan euskara behintzat erabiliko dela. Ze hori ezin du beste inork bermatu. Lehen bermatzen zen, esaten zen, etiketetan jartzen diren nahi eta ezko datuak eta bodatezko informazio gehigarriak euskara agertuko dira gutxienez. Orain esaten da, euskaran erabilera sustatuko da etiketatzeko orduan, aldatu egiten da. Eta azkenik, santzio sistema. Hau ere importantea da hemen detaile bat ezak jabetzea. Begira, 2003ko legean daude 20 tipo gutxi gora bera, izan daiteke 17 izatea, ezain da zuen zifra,
nahi eta ezkotzak hartu. 21 tipo, arau hauste, posible. Ejemplu bat jartzeko, proiektuan jarrita dagoen informazioa ez dela osoa. Falta dela garrantzitsua den informazioaren bat. Ez dela esaten hori gaizki erabiltzen badin bada, erredurak sortitzak edo, horrelako gaizki egite batzuk. Edo, reklamazioen liburua ez egotea eskura, hau da. Daude, 21 tipo arau hauste zerrendatuta. Eta horietako bakoitzak dauka gaina klasifikazio bat. Arau hauste arina, larria eta oso larria. Eta horietako bakoitzak dauka santzio abaniku bat. Aperzibementu bat izan daiteke, edo izan daiteke baita ere diru isun bat, eta diru isunak ere 3.000 eurokoak izan daitezke, 6.000 eurokoak izan daitezke, edo 300 eurokoak izan daitezke. Eta tipologia hori egin eta gero, esaten du legeak hemen esaten duena. Hor, goien. Oroak, kontsumitzaileak eta erabiltzaileak babesteko indarrean dauden arauek eta xedapen osagarri berariaz ezartzen dituzten baldintza egin behar edo debekuak ez betetzea. Alegia, zehaztu dituen tipo konkretu horietatik aparte, halako klausula residual bat da, eta beste guztiak ere hemen esaten diren eskubidea betetzez badira, horiek ere bai. 2008ko dekretuan zer egin genuen? Klausula residual horren aipamen bat egin genuen. Baina ez genuen garatu. Ez genuen tipoa jarri. Zergatik? Ez genuelako pentsatzen, momentua danik, santzio politika bat planteatzeko. Ateratzen badi bada dekretua, lehenik eta behin egin beharrekoa dena da, testatu errealitatearekin, hau aplikatzen hasi gaitezen, eta ikus dezagun, errealitatean hau aplikatzerakoan, zer nolako zailtasunak sortzen badi badira, zer nolako kolaborazioak eta laguntzak asko dirateken hau konpontzeko, eta bar. Baina santzio sistemari ez genuen aterik izan, zergatik, arrazoi simple bategatik. Edozein gauzatan bezala, planteatzen direnean, obligazio batzuk, bete behar legal batzuk, egon behar du aukera, legislatzaileak hala nahi duenean, edo gobernuak hala nahi duenean, egon behar du aukera, aurre ikusteko, eta zer gertatzen da obligazioik betetzen ez jaldin badira. Eta hori da, gauza bat, zeharo logikoa edozein arlotan, zergatik ez du izan behar baita ere hizkuntza eskubideetan. Orduan, horregatik ez genuen kendu. Baina garatu gabe geratu zen. Eta honekin bukatzen du ja. Egin diren aldaketak. Lehenik eta behin esan behar da, eta hori ere guztut garbi esan beharrekoa dela, egin diren aldaketak guztiz legitimoa dira. Hori egiteko, legitimitatea daukan gobernuak egin ditu, beraz guztiz legitimoak dira. Baina diskusioa ez da legitimoak diren edo ez diren, diskusioa da egokiak diren edo ez diren. Eta nire ustez egin diren aldaketak ez dira egokiak. Ez direlako eraginkorrak euskaren erabilera bultzatzeko. Hau da, ez dut ikusten aldaketa bat bera ere esaten didana, kontxo hau lehen baino askosaz eraginkorrago izango da, bultzatzaileagoa izango da euskaren erabilerako, eta hori da helburu nagusia. Ez dira eraginkorrakoak herritarrei aitortutako hizkuntza eskubidea kontsumo arloan bermatzeko, baizik eta atzera pauso bat da. Zergatik egin da hori? Nik nola ez dudan inoren intentziorik ez juzkatzen gutxiagorik ere, eta are gutxiago daukat inoren intentzio eta euskaltzaletasunik zalantzatan edo kolokan jartzeko inolako asmorik, ez daukat horrenik, baizik eta gertaerari bakarrik begiratu nahi diot, eta gertaerari begiratuta eta esplikazio bat aurkitzera jota, aurkitzen esplikazioa da, aurreko gobernuaren hizkuntza politikarekiko nola edo hala zerbaitetan bereizi eta diferentziatu beharrak edo nahiak eraman dituela honelako montaje bat egitera ditxosozko inposizioaren mamuaren diskurtso hori plazaratuz. Lehengoa inposizioa zen gubera askatasuna dakarguna. Eta horretarako, kontsumo arloko hizkuntza eskubideen arloan eztabaida faltsu bat montatzeko inongo problemarik ez daukagu, eta eztabaida faltsu bat montatzen dugu,
hain zuzen ere, santzioen kontuan. Hemen eztabaida ez baita santzioak bai edo santzioak ez. Zeren eta gobernuak oso ondo daki, santzioak ezin direla aplikatu gaur momentu honetan zehaztuta dauden bezala, beste garapen bat beharko dukete. Ez dela hori inoren bidea. Hemen debatea ez da hori, debatea da, zer demonta egiten da, zer neurri zehatz hartzen dira, herritarrei aitortutako hizkuntza eskubideak benetan bermatzeko. Ze hori da herriak egitekoa. Ez bakarrik aitortu bezik, bermatu. Eta neurri bermatzaileak behar dira. Bultzatuko dugu, sustatuko dugu, nola. UPyDek lidergoa markatu du dudarik gabe. Eta diodanaren lekuko da, PSek berak egin duen jarrera aldaketa. Begira, emaiozu bat aldatu zazu. Bai, aurre, segi aurre. Bira, 2008an, lehen esan dut nola dekretua eztabaidara jarri zen parlamentuan, Partidu Popularrak proposatu zuelako bertan behera uztea. Hori proposatu zuenean, dekretua bertan behera uztea proposatu zuenean Partidu Popularrak, bai Partidu Sozialistak eta bai momentu hortako gobernua babesten zuten alderdi politikoek, zuzenketak enmiendak aurkeztu zituzten, PPek aurkeztutakoaren kontra. Partidu Sozialistak zuzenketa hau presentatu zuen. Esaten du, el Parlamento Vasco insta al Gobierno Vasco a que acabe con la inseguridad jurídica provocada por su decreto, suprimiendo las sanciones previstas en el mismo, para las obligaciones lingüísticas de carácter oral. Kontuz, alegia, ken bedi santzio sistema ahozko obligazioetarako, ez idatzizkoetarako. Idatzizkoetarako manten bedi. Eta ahozkoetan guztietarako, ez da ere, para cualquier información o asesoramiento directo al consumidor o usuario. Alegia, lehen esan dudan megafonia bidezko ahozko informazioetarako, horretarako manten bedi santzio sistema. Ken bedi zuzeneko harreman horretarako. Oain legean zer egitute? Guztirako ezabatu dute. Bueltatu hori da. Adostasuna predikatzen da, baina praktikatu ez. Zergatik? Ez delako adostu. Ez da adostu parlamentoan bertan ere gobernua babesten ez duen inolako alderdirekin kontu hau. Negoziatu ere ez da egin. Eta hori pena bada, hizkuntza politikan adostasuna benetan intentatu beharren eta saiatu beharren kontu bada. Nere ustez. Sustapena predikatzen da, baina praktikatu nola. Nola. Diru laguntza deialdi bat espezifikoak ezabatuz dekretuaren garapenerako. Inposizioa aipatzen da. Askatasuna, berdintasuna. Begira, politika publikoak dira diskriminazio positiboan oinarritzen diren politikak edozein arlotan, arlo sozialean, edozein arlotan. Eta desekilibrioak, desorekak, igualdaderik ezak, desigualdadeak, berdintasun bihurtzeko egiten diren politika positiboak, diskriminazio positiboak, ez dira inposizioa. Baizik eta dira, hain zuzen ere, politika publikoak gizarte baten organo legitimoek, hala iruditzen baldin bazaie, hartzen dituztenak benetan aurrera egiteko. Zer pentsatu behar dugu? Esate baterako genero berdintasunerako, badakizue, hauteskunde zerrendak osatzen direnean, bete beharra dago genero kuota bat. Genero kuota bat betetzen ez duten hauteskunde zerrendak ezin dira aurkeztu hauteskundetara. Hori inposizio bat da. Hala, politika publikoa aktibo bat da, gaur dagoen gizonezko eta emakumezkoen arteko desigualdade hori pixkanaka gainditzen joan dadin. Frantzian, Holandan, Belgikan dagoenekoz onartu dituzte legeak, arauak, onartu dituzte, enpresa pribatuetako administrazio kontseiluetan genero kuota bat jartzeko. Europako batzordeak, orain dela 10 bat egun, publikoki adierazi zuen, Europa osorako arau ateratzera dijoaztela, administrazio kontseiluetan genero kuota bat bermatzeko. Hori inposizioa da. Tabernetan, espazio publikoetan, erretzeko debekua egotea, inposizioa da. Alegia, gauza hori etenak normal hartzen baldin baditugu, zergatik beti hizkuntzaren kontua denean, eta beti hizkuntza ez hegemonikoa gutxitua denean, ateratzen zaigu inposizioaren zumangua. Pasatu tatzata. Segi.
hori da, nire tesia, hasi eta bukatu, printzipio horretan egiten da. Ez inposatu, eta ez eragotzi. Ikusi ditut hemen aspertutako aurpegi batzuk, baina abisatu dizuet, hizketan hasteako, aukera zen dutela alde egiteko. Bueno, espero dut norbaiten zakumitan intereseko izatea, eskerrik asko. Mila esker Patxi zure hitzaren gaitik. Orain galderen txandara. Norbaitek galderaren bat? Bai, ez? Nik bai Patxi. Zu daukazen. Ikusten dut ikusten dituela. Zein da zure iritzia egungo hizkuntza politikarako sailburu ordetza garatzen ari duen hizkuntza politikari buruz? Ez noa hizkuntza politikarako sailburu ordetza justu horixe egiten ari den politikari buruz hitz egitera. Neu hizkuntza politikako sailburu ordetza izan nintzen aurreko legaldian eta ez zait oso erosoa justu horretaz hitz egitea. Baina ez diote ez da ere galderari ihes egingo. Nahiago dut, gobernuaren oroak hizkuntza politikari buruz iritzi bat ematea, bi komentario egin. Batetik iruditzen zait, eta hau penaz ikusten dut, gobernuak behar bezala baliatu ez duen aukera bat izan dela, gobernu sozialistaren ibilbidea hizkuntza politikari